Sormena azkenen da aterki oso handi bat, arlo pila bat daudela barrenen, zientziak, enpresa mundua, hezkuntza, artea ere bai, eta gaur egungo teknologietara iritsi ahal izateko edo etorkizuneko teknologia berrien aurkikuntzetarako sormena oso garrantzitsua da. Gaur egungo unibertsitate oso garrantzitsu ere bai, sormena hartzen ari dira ezaugarri oso garrantzitsu bezala gauzak erakutsi ahal izateko, eta garrantzitsua dela iruditzen zaigu ze teknologia berri batzuk sortu ahal izateko edo gauza horietarako jakin nahi da garuneko ze zonalde aktibatzean, garuneko ze zonalde dauden bata bestearekin lotuta, gero ikusteko zerbait egitea da hon, sormena trebatu ahal izateko edo entrenatu ahal izateko. Azken neuroirudi azterketek diote sormenak bi ardatzetan dagoela banatuta, dela memoria asoziatiboa non memoria edo ideia batek beste bat aktibatzeu automatikoki, era naturalen, eta gero kontrol kognitiboa. Bi ardatz hauek korteza temporalean eta korteza prefrontalen gertatzeia, eta hor gertatzeana da korteza temporalen gure aurretiazko memoria guzti horiek berreskuratzen jutegea, eta korteza prefrontalak hartzeitu juzatzen jutean zein izango litzaken egokia eta zein ez. Orduan, bi korteza horien arteko elkarlan bat da sormena. Lehen esan dudan bezala, sormenan arlo ezberdin pila bat daude, eta orduan egia da arlo espezifiko bakoitzen begiratzen joan beharko nukela, ez da ez sormena entrenatu generalen hitzein da. Orduan, ezagutza prebio bat eduki beharra dago sormena arlo baten garatu ahal izateko, eta egia da ezagutza hori lantzia daola, gehiago ikasi, baina gu adibidez doain nahi geha mugaritz jatetxeakin iten estudio bat, nun nahi dugu ikusi sormen prozesu bat, sormen entrenatze prozesu bat baino lehenago, eta gero, leheno aipatu ditudan garuneko zonalde horietan, zerbait ezberdina da hon edo ez, estrategia batzuk inalizateko sormena trebatzeko. Garunan ikerketak nahiko berrik dia igual beste zientzia batzukin konparatuta, baina baita ere esan beharra dago garunan konplexutasuna oso handia dela. Ordu, nik esango nuke hor batetikan badakigu neurona bakoitzak nola funtzionatzen da batetik bestea nola pasatzeian elektrizitatea, eta leheno sormena esplikatueten bezala, badakigu garuneko ze zonalde arduratzean gure gaur eguneko funtzioetako itzeiteko, memoria, baina hor dago hutsune handi bat non neurona batetik sistema edo sare neuronalera ez dakigula ondo ze gertatzen. Orduan nik uste hor dago hutsune hori betetzen saiatu behar gehala. Eta bestalde daude gaitz asko garunakin zerikusia dakaenak, eta ez dakigulako ze gertatzean hutsune hortan, ez geha gai sendabide bat aurkitzeko. Orduan horren arirare bai esango nuke gaixotasun horietan lantzeko reto asko daudela.